Bueno, hori egin nuen, baina artean, literaturan, analfabeto xamarra nintzen. Zergatik, denborarik ez nuelako. Alde batetik, estudioak, beste alde batetik, fulan kokatzen nuen, eta lau entrenamendu banituen, eta gero sekulako Parisa ematen zizkigun entrenatzaileak, eta gogoik ez. Baina, nola bete nuen utzi nuen hori, Venezuelara joan da. 2 urte egin nituen, lehendabizi urte bete, gero etorri nintzen, gero berriro deitu zidaten, eta beste urte bete egin nuen. Eta han bai, irakurri nuela asko eta asko eta asko. Han ezagutu nituen, Rómulo Gallegos, Juan Rulfo, García Márquez, Escorza, José Donoso, Juan Carlos Onetti, Julio Cortázar, Vargas Llosa, José María Arguedas, Jorge Icaza, eta bar. Ez dituen personalki ezagutu biztan da, baizik eta haien obra edo haien novela batzuk. Eta, bueno, hor hasi ginen, pixka bat, oinarria finkatzen. Gero, bueltatu nintzenean, pentsatu nuen, euskara oain ikasi behar den, bueno, argindu behar den. Eta orduan okurritu zitzaidan, novela bat egitea. García Márquez duen 100 años de soledad buruan, eta orduan pentsatu nuen. Novela bat egitea, eta altzako giroa zementuarekin, eta erriska bat zana, ondatu zuten goiti-beiti. Eta orduan horrek pentsatu nuen jokoa ematen zidala errealismo magikoan oinarritutako novela bat egiteko. Eta horrela egin nuen Oiarraren promesa. Hori eta hori izan zen beste abiapuntu bat novelan segitzeko. Nik nire burua ezertzat konsideratzen baldin bade poetatzat. Baina egia da, garai hartan esaten zala, novela idatzi behar zala, eta novela zala gure apustua, poeta izardi horixi eta poeta honan zeudelak. Eta orduan ekin nion novelari, eta gero konturatu nintzen, lur horretan, poesiaren lurretan bezain eroso sentitzen nintzela, eta horretak nion, eta gaur arte. Baina, oain, zea bat, txiki bat, pixka bat bere grazia baduena. Venezuelara jo nintzenean, ez duen bakarrik hango literatura irakurtzeko asmoa, baizik eta nik ere nire argintxoa egin, euskaraz, ipuinen bat idazteko, eta orduan zer egin nuen, Plazido Mujikaren hiztegia eraman. Ez nuen apenas ireki, baina erabili, erabili nuen. Eta pixka bat, kontatzen zuet, anedota dutena. Zergatik, ni goratzen naiz, azte santuko gorretan, pentsatu duela, hanberdia Piko Bolivar eta Piko Humboldt, eta horako mendiak 5.000 metro ingurukoak. Eta pentsatu nuen, aitako bat io behar nuela, eta azkenean lortu nuen Piko Humboldtea iotzen. Baina, entre Piko mendi kontor horietara iotzeko forma jarri behar zu, baina gu ioen mendiura 3 egunetan. 3 egunetan behetik hasi, 1.000 metro izango ditu, eta 1.000 metrotik hasita, 5.000 metroraino 3 egunetan. Eta orduan preparatu egin behar zen, eta ni Marrakaibo negoen, Marrakaibo sekulako berua egiten du, neguan igual 30 gradotik gora, eta udan 40 gradu. Eta ni goratzen naiz, ze preparazio gisa zen, eta motxila bat banuen,
eta argia bete nituen, eta Plazido Murgaren iztegia. Eta goratzen nahi, asfaltua bestik ez dago, eta gero ratxito batzu, eta gero 15-16 kilometroko motxilak kargatuta, 16 kilometroko ibilaldiak egiten dituen, eta ni goratzen nahi, hori bai, sekula etzait aztuko, nola egun batean, bez bat, nik ikusi duen, eta motxilarekin, eta nahiko arras estuka, eta abonde badoko, kura azkarrako zen, nire baina. En fin. Bueno, horrekin, hemen beste zebat badokat, Mujikaren iztegia. Gauza bat, zerbaitetarako bada, hori da iztegia konsultatzeko, baina nola bihur daiteke gauza polivalente bat. Ni kaso hartan, gero bi mugika hartu ezkioz, heterofilia egiteko, primeran. Eta gero arma gisa, baita ere, buruan jo ezkioz, ni pentsatu adokat, mugikaren iztegiarekin, izela horrengo manifestazioa. Ikusi dut. Bueno, hori da pixka bat zera. Gero, Venezuelati bueltatzerakoan, euskararekin alegintzeaz gain, irakurri nituen hainbat obra. Horien artean, Txileardiren Geturiaren egunkari eskutua, eta Jo Miranderen aur besoetakoa. Eta nik esaten dut, Jon Itxainderen Joan eta legea gorrotoa lege, haiek ere irakurri dituela. Eta orduan, halako sentsazioa izan nuen, euskara trepatzen dugu gure burua, gauza duinak egin ditzakegu. Eta geroztik, esaten dut, espiritu horrek ez dagoela behin ere utzi, eta gero eta sinistoa nago, eta gaina, uste dut, hogeita hamar urte literatura begiratu ezkeoz non zegoen, eta gaur non dagoen, biztan da, aurrera patzu izugarriak egin ditugula. Gehiago ere egin behar ditugu, baina bidean gaude, horrela zehatu zikeuz. Eta gero, etorri zen baita ere, momentu hortan, 27 urte dituela, Venezuelatik bueltatu berria, eta lan bila aritu nintzen, eta lan bila ari nintzela, goratzen naiz Gorka Reizabal etorri zitzaigala, eta egin orduan sortzea zen, egin egunkaria, eta lana ezin izidala zuzentzaile gisa, ez zuzendari gisa, zuzendaritza ez dut balio, eta ni zuzendari nagoen horietan desastria segur.